Kaixo, ongi etorria. Orain arte angelu zorrotzekin aritu geralako, arrazoi trigonometrikoen zeinua jakiteko arazorik ez dugu izan. Positiboak izan dira beti, baina zer gertatzen da 90 gradu baino handiagoak diren angeluekin. Hortarako zirkunferentzia goriometrikoa dugu eta bi ezaugarri. Bat da, bere erradioa unitate batekoa dela, zentimetro bat, metro bat dela. Eta bestetik zentratuta dagoela koordinatu jatorrian. Horrek esan nahi du puntu hori 0,0 dela. Hau baldin bada isa eta baldin bada i, hau 0 baldin bada, hau dira positiboak, hau dira negatiboak. Hau dira positiboak eta hau dira negatiboak. Angeluak marrazten ditugu erlojuen norabidean kontra. Orduan, hau baldin bada 0, angelu hau izango litzateke hemendik onera dagoen amplitudea. Joaten da handitzen. Hemen baldin badago, handitu egiten da. Orduan, hau da positiboa eta joango bagina kontra, erloja bezala, negatiboa kontatuko genuke. Orduan hemen, buelta osoan, 4 kuadrante atatzen dira. Hau izango izateke lehenengo kuadrantea, bigarrena honea dator, hirugarrena honea eta laugarrena. Bakoitzean daude 90 gradu. Orduan, hemendik honea 90, 180, 270, 360 eta horrela. Bueltaka. Angelua lehenengo kuadrantean dagoenean, 90 gradu baino gutxiago neurtzen du. Zein da sinuaren definizioa? Aurkako katetoa, zati hipotenusa, baina hipotenusa bata. Orduan, horren altura neurtuta, jakingo genuke zenbat den sinua. Ikusten duzu bezala, da hemendik goruntz. Orduan, bere zeinua zer da? Positiboa. Kosinua zer da? Alboko katetoa, zati hipotenusa. Eta esan dugu hipotenusa bat dela. Orduan, izango litzateke luzera hau. Zer da? Positiboa baita ere. Gu neurtuko bagenu hau, jakingo genuke, angelu horren kosinua zen den, positiboa. Eta tangentea. Tangentea neurtuko genuke hau luzatuta. Hau da, tangentearen ardatza, orduan nora doa, goruntz. Zer da? Positiboa. Tangentea jakiteko neurtu beharko genuke hemendik horrean zenbat neurtzen duen. Orduan, beste aukera bada, tangentearen zeinua jakiteko da, positibo, zati positibo, positibo. Bigarren kuadrantera pasatzen geranean, angeluak neurtzen du 90 gradu baino gehiago, eta 180 baino gutxiago. Zein da sinuaren zeinua? Esan dugu dela altura, ezta? Aurkako katetoa. Zer da? Positiboa izaten jarraitzen du. Eta kosinua da alboko katetoa zati hipotenusa. Albokoa da. Zer da? Negatiboa. Hau esan dugu direla negatiboak eta horiek positiboak. Orduan jarriko dira hemen negatiboa. Tangentea zer da? Positiboa edo negatiboa? Gogoratu, luzatzen badugu, atatzen da bere balioa. Negatiboa. Beste aukera bat ere badago egiteko. Izango izateke positibo zati negatibo. Negatibo, ezta? Hirugarren kuadrantera iriste geranean, angelu horrendik handiagoa da. Betu, luzea. Da, 180 baino gehiago, baina 270 baino gutxiago. Orduan, hemen, sinua eta kosinaren tangentea ateratzeko, nola ingo genuke? Badakigu sinua dela aurkako katetoa zati hipotenusa. Orain zer du? Altura da negatiboa. Beruz doa. Orduan, sinuaren zeinua negatiboa da. Eta kosinuarena hemendik honea. Alboko katetoa. Baita ere negatiboa. Eta tangentearena luzatzen badu, oan positiboa da. Beste aukera bada gogoratzeko, negatiboa, zati negatiboa, zeinu berdea delako, positiboa ematen du. Orduan, falta zeguna bakarri da laugarren kuadrantean. Laugarren kuadrantean gaudenean, angelu horrendik asoz handiagoa da. Hau den.
zer da 270 baino gehiago eta 360 baina gutxiago. Orduan, hemen sinuaren zeinua zein da? Begira, zein da angelu honen aurkakoa? Hau da, ezta? Esan dugu, altura dela. Zeizaten jarraitzen du? Negatiboa. Orduan, sinua negatiboa da. Eta kosinua izango izateke isaren balioa. Positiboa. Eta tangentzia, luzatzen badugu, negatiboa da. Horrela ze ikusten da. Esan dugu, sinua dela iaren balioa, kosinua dela isaren balioa, ordan ondorioztatu dezakegu. Goiko bi kuadrantetan gaudenean, sinua da positiboa. Behan gaudenean, hiru eta laugarrenean, sinua da negatiboa. Zer gertatzen da kosinuarekin eskubiko kuadrantetan gaudenean, lehenengoa eta laugarrenean, kosinua da positiboa. Ezkerreko kuadrantean gaudenean, dira negatiboak. Eta tangenteak, diagonal honetan daudenak, bai hemen eta bai hemen, bakoititan, bat eta hirugarren kuadrantean, positiboa da. Eta negatiboa da, hemen eta hemen dagoenean. Orduan, ulertu duzulakoan, eta jakiko duzulakoan hemendik aurrean, noiz den positiboa eta noiz negatiboa, agurtzen naiz. Beste bat arte, agur.